Kaixo! Bueno, egia esango dizuet. Aulki hontan esain naizenean, ez naiz bideo hau grabatzen hasi. Hurrengo bideoa prestatzen hasi naiz, baina bola egiten ari zait. Konplexuagoa delako, luzeagoa delako, eta ondo ateratzea nahi dudalako, baina bueno, ez da zer gertatzen, orain denbora gutxi daukat, segituan, joan behar baitut lanera, eta bueno, aprobetxatuko dut, aldaketak aurkezteko. Ze, konturatuko zinaten bezala, irudia aldatu egin da, eta ez naz ari noski saturazioa, ze fijatu zaten moduan, saturazioa jaitsi dut, hola, pixkat estetikago izateko. Ez dakit, igual ez zaizue gustatzen, irudi profil hau, baina nei bai, geratzen da hola oso zinematikoa. Baina hori, ez naiz mobilarekin grabatzen ari, kamera batekin grabatzen ari naiz, eta horrek kriston ilusioa egiten dit. Duela gutxi, zea mikrofo, bueno, duela gutxi, duela ja dexente mikrofonoen inbertsioa edo egin nuen, eta orain audioa hobea da, eta orain kamera ere bai, orduan nago zoratzen, sentitzen naiz oso youtuber, pixka lotxa ematen dit, ze daukat hor kamera eta berdina. Guai dago, ze orain erabil dezaket txuleta hemen, zea, bideoetan zeo zer irakurri behar badet, ez dut inprimatu behar, edo denelakoa. Orduan, besterik gabe, bitu ze guai. Osea. Bueno, ja, itxoin, oain zoom out. Pixkat motela, Beka, animo motel, beka, aupa. Bueno, hortxe utziko. Eta besterik gabe, hoi partekatu nahi nuen zuekin, ze hau nere urtebetetze autoparia izan da, eta zoratzen nabil. Egia da, orain arte bakarrik, zea argazkiak atera dituela, eta hau naiz hor probatzen eta ikasten eta ez dakit ze pa ze. Noski, bideotako ere erabiliko dut, kontua da, zea, mobilan kamera izorratu zaidala, eta orain ja ez du egiten, ez du egiten. Enfokea gaizki doa, orduan bat atera zaio iskin batian, eta gaixoa jubilatzeko do, ja 5 urte eta piko dituta. Bueno, momentuz, saiatuko naiz luzatzen mugikorran bizitza, eta esan dut, udan Japoniara noa udan. Udan Japoniara noa, argazki politiak eta nahi ditut, ez dakit ze kamera bat erosiko dut. Eta izan da nere urtebetetze autoparia, eta esan dut, bideoak grabatzen dituen kamera bat, eta hola ere, Peertuberako erabil dezaket. Eta horixe, besterik gabe, espero dut ondo egotia, hurrengo bideoa guai egongo da. Bueno, hurrengoa igual ez da izango, eta igual hurrengo bideoa 6 hilabete barru izango da, baina ni ondo nago.